Bueno, esango nuke ia mundu guztia bezala, udako ikastaroekin, izenean darama eta ez izenean bakarrik. Gaur egun ere jarraitzen du izaten euren izarra, udako ikastaroak. Orduan, euren izena behintzat, hori udako ikastaroetatik, udako eskaintzatik. Ondoren, ondo ezagutu jakin benetan egiten duen lana eta bertan lanean hasi nintzanean. Ezin da gauza bakarra azpimarratu. Alde batetik nire ustez Zueu da euskal kulturaren oinarrietako bat, erreferente bat, euskararen alde lan egiten du, lan hori gaina da bikaina, eta gainera hezkuntza eta euskaraz eskaintzen den hezkuntza zaintzen du. Ez dago hitzik deskribatzeko lantalde barruan dagoen kalitatea, bai pertsona mailan eta bai profesionaltasun mailan. Ez diala bakarrik ikastaroak, baizik eta proiektu handi bat dela. Eta proiektu horretan, satitxo txikitxoak daudela, baina bakoitza bere garrantziarekin. Dago argitalpengintza, jardunaldiak, saiek ere lan handia egiten dute. Eta, dela puzzle handi bat, baina hori ikastaroetatik askoz haratago doana. Lanean hasi nintzanean eta benetan ezagutu nuenean zer da Nueu, zeintzu diren bere printzipioak, euren helburuak. Ikusi nuen hori nire balioekin bat egiten duela, ez? Orduan, horren parte izan nahi nuen, zalantzari gabe. Irakasle gisa ibili naiz, bai aurrez aurreko ikastaroetan, bai onlineetan, agian onlineetan gehiagotan. Gustora disfrutatu dut ikastaro bakoitza eta horretara dedikatu naizen ordu bakoitza. Eta batez ere disfrutatu dut, azkenean Ueuren eredua aplikatzen delako, eta ikastaro horiek bideratzen dialako pertsonei bideratutako ikastaroak dira, eta azken finean, harreman horretan disfrutatzea ezinbestekoa delako. Eredu pedagogikoak egiten duena da Ueuren printzipioak eta helburuak hartu, eta hori ikastaro eskaintza horretan nola aplikatu, nola ziurtatu behar diren eta nola eraman guzti hori praktikara. Azpimarratzeko nire ustez, lehen esan dudan, azkenean Ueuren eredua da pertsonengan zentratutako eredu bat, eta bere praktika guztia horretara bideratzen du. Hartzen ditu bai gizarteak, euskal gizarteak eta pertsonek dituzten behar eta interesak, horietatik abiatzen da, eskaintza bat egiteko eta beti pertsona oinarri izan da, eta pertsonaren gaitasunak oinarri izan da, beste guztia aplikatzen du, metodologia eta praktika horren arabera diseinatzen dela. Sailburu indala gutxi, berria. Hilabete ustez pasa dela, oraindik nire ustez burua kokatzen nago, ausartu, ez dakit ausartu nahi zen, eskaintza iritzi zitzaidan, eta nola oraindik ez dut ikasi ezetzik esaten, sailburu ere naiz. Egia da, oraindik kokatzen nabilela, baino ilusio handiz jaso nuen berri hori, eta lan egiteko gogoz, eta saileko pertsona guztiekin elkarlanean aritzeko gogoz. Claro, galdera da anekdota bat, eta hori nahiko zaila da. Batez ere, rol ezberdina bete ditu dalako, egun egon naiz lankide bezala, egon naiz irakasle bezala,
bazkide bezala, oain sailburu bezala, orduan bakarra aukeratzea zaila. Baina, bueno, bat aukeratzekotan, nire ustez ergatiboaren askapenerako frontearen bataioa. Bai? Talde potentea da, ergatiboaren askapenerako frontea, lan bikaina egiten du, gogor gainera, eta funtsezkoa da egiten duen lana, orduan frontearen kide izateko gonbidapena eta jasotako bataio momentua niretzat betirako gordeko dudan momentuetako bat izan da. Ikusten dut pixkanaka beti egin duen bezala, nire ustez bai dela erakunde bat pixkanaka egiten ditula gauzak, gutxinaka, pausoka, eta hori garrantzitsua da. Eta etorkizunean ere pixkanaka, baino haunditzen joango da. Nire ustez, behintzat nire ikuspuntutik, erronka handienetako bat, mahai gainean dagoen erronka handienetako bat, online Euskal Unibertsitatea da, eta horretan lan asko egin da, badakit lanean jarraituko duela UEUk, eta bueno, etorkizunean, bai, UEUk lortuko du, online Euskal Unibertsitatea sortzea. Niretzat gauza asko dira. Euskal kulturaren oinarrietakoa da, egiten dion ekarpena nire ustez ezin da neurtu. Arlo asko jorratzen ditu, jende askorentzat agian ikastaroetara mugatzen da, baina haratago doa. Ikastaroak daude, jardunaldiak, argitalpenak, eta ez hori bakarrik, esparru ezberdinak jorratzen ditu, ez? Euren oinarria sailak dira, sailak, esan bezala, esparru ezberdinak jasotzen dituzte, eta horrekin batera nire ustez UEUk egiten duen beste ekarpen hori saiekin lortzen duen bilgune hori da. Bilgunetan biltzen ditu nahiko interesgune berdina duten pertsona anitzak eta sailaren arabera ugariak, eta sailkide eta bazkideen interesetatik abiatuta martxan jartzen diren ideia eta proiektuak nire ustez euren definizioetako bat izan daiteke eta ondo definitutakoa gainera. Eta pertsonalki? Pertsonalki bitan banatu behar dut. Alde batetik profesionalki niri UEUk eskaini didana, eta bestetik maila pertsonalean edo emozionalean, ez? Profesionalki ikasteko aukera bat izan da, pila bat ikasteko gainera, eta garatzeko. Maila profesionalean garatzeko eta aurrera egiteko aukera paregabea eta horretan jarraitzen dugu urte askoz gainera. Eta maila pertsonalean edo emozionalean, ez? Azkenean, pertsona emozioa gara, eta nik esango nuke UEU dela lagun bat. Lan taldeko parte izan naiz, eta lankide izan ditudanak lagunak izan dira hasieratik. Lankideak ere, baina batez ere nire ustez lagunak. Eta gainera espero dut horrela jarraitzea bizitza osoan.